Nik Euskaraldian parte hartuko dut euskara maite eta euskaraz bizi nahi dudalako. Eta hau bizi izango naiz. Nere inguruko jendea neri euskaraz hitz egitea nahi dut. Ni belarriprest izango naiz. Nik Euskaraldian parte hartuko dut. Bueno, aurrenengo eta garrantzitsuena gure euskara zaharrangatiken. Eta, bueno, gero hasi berri dien pertsona askok lotxa eukitzeu due, ez die atrebitzen, o hainbat gauzengatik, ba, hori ere laguntzeko eta ni belarri prest izango naiz. Nik Euskaraldin parte hartuko dut, txiki txikitatik euskara bizitu naizelako, eta herri hontan beti euskaraz hitz egin da, eta saiatuko naiz beti euskaraz hitz egiten. Ba, izan nahi dut, ahobizi. Hizkuntzak munduko altxorra dira eta Euskaraldia horiek babesteko modua. Parte hartuko dut. Euskaraz jaio, euskaraz bizi eta euskaraz hil nahi dudalako Euskaraldian parte hartuko dut. Ahobizi izan nahi dut. Euskaraldian parte hartu nahi dut, herri euskaldun baten bizi naizelako. eta belarri prest izango naiz. Nik Euskaraldin parte hartukot, oain euskaraz hitzea ausartze ez naizen batzukin, hala egiteko aukera ematen ditetako. Eta ahobizi izango naiz. Nik Euskaraldian parte hartuko dut euskarak merezi duelako. Ni ahobizi izango naiz. Nik ere Euskaraldian parte hartuko dut eta ahobizi izango naiz. Euskara ikasi nahi du nahi, entzun. Ba, errez ikasi ezan, behar dan bezala erantzun. Denon artean euskara indartu dezan, munduan behar duen lekua izan dezan. Da kuebazulotan gue aurreko sortu zuen euskara, da arro egon ditezela gukin euskarai behin indarra ematen diolako. Gora euskara eta gora euskaldunak. Ematen duena baino errazagoa da. Nik ahoa bizi euskaraz egingo dut. Bale, nik belarriak prest. Probatuko dugu Euskal Herria osoan? Euskaraldia. 11 egun euskaraz ahal den guztietan. Batu egingo gaitu.